Nola erabili bideoarreta zerbitzua. Bideoarreta zerbitzuarekin, udal tramiteak zauden tokitik bertatik beste inora aldatu gabe egin ditzakezu. Udaleko langileek bideo dei bidez zeinbait tramite egiten lagunduko dizute. Hala nola, dokumentuak erregistratzea, zatikapenak, tao bereizgarriak edo zerga tarifa laua. Kontsultatu zer tramite egin ditzakezun ubgidoig.eus/bideoarreta helbidean. Bideoarreta erabiltzeko nahitaezkoa duzu pertsona fisikoa izatea, kamera, mikrofonoa eta interneteko konexioa dituen gailu bat, nortasun agiri originala eta iraungi gabea, tramiteak sinadura behar badu baliozko identifikazio ziurtagiri digital bat, hala nola baku edo nan elektronikoa, baimena eman arreta grabatzeko, eta tramite bakarra egitea hitzordu bakoitzeko. Hitzordua eska dezakezu 010 edo 945561100 zenbakira deituta, edo online ubgidoig.eus/bideoarreta helbidean. Horretarako, hautatu aurretiko hitzordua eskatu. Identifika zaitez baliozko identifikazio ziurtagiri digital baten bidez. Aukeratu eguna eta ordua. Idatzi zure harremanetarako telefonoa eta posta elektronikoa. Gehitu ohar bat egin nahi duzun tramitea adieraziz. Sakatu baieztatu. Garrantzitsua. Mezu elektroniko bat jasoko duzu xehetasun guztiekin. Gorde ezazu. Sartzeko esteka eta zure bideoarretaren kodea baitauzka. Zure eskaera aztertu ondoren baliteke beste mezu elektroniko bat jasotzea, tramitea egiteko zer dokumentu aurkeztu behar dituzun adierazteko. Nahi baduzu, aurretik igo ditzakezu bideoarretako plataforman. Horrela, hitzorduaren aurretik zure dokumentazioa berrikusi ahal izango dugu, eta egun horretan kudeaketa azkarragoa izango da. Dokumentuak igotzeko, zoaz ubgidoig.eus/bideoarreta helbidera. Hautatu dokumentazioa aurkeztu. Sakatu estekan. Zure hitzorduak kontsultatu atalean, idatzi hitzordua eskatzeko erabili zenuen nortasun agiriaren zenbakia eta hautatu kontsultatu. Mezu elektroniko bat iritsiko zaizu. Sakatu estekan. Hautatu dokumentazioa aurkeztu. Deskargatu tramitea egiteko behar diren dokumentuak, bete eta igo adierazitako dokumentazioa. Garrantzitsua, onartutako formatu bakarra PDF da, eta dokumentuek gehienez 50 megako tamaina izan behar dute. Dokumentu gehiago behar badira edo bidali duzuna aldatu behar bada, mezu elektroniko bat jasoko duzu hori egiteko jarraibidekin. Hitzorduaren egunean, sartu bideoarretan. Esteka zure hitzordua berresteko mezu elektronikoan aurkituko duzu. 15 minutu geroagora arte duzu sartzeko, baina zure hitzordua kontsumitzen egongo zara. Denbora igarota beste bat eskatu beharko duzu. Gogoan izan. Sartzen zarenean, hau egin beharko duzu. Onartu datuen babesari buruzko abisua, eman baimena nabigatzailean kamera eta mikrofonoa erabiltzeko, eta eman baimena arreta grabatzeko. Zure nortasuna egiaztatzeko, zure nortasuna agiri original iraungi gabea erakusteko eskatuko dizugu, kamerara hurbilduz. Amaitzean, mezu elektroniko bat jasoko duzu egiaztagiriarekin, aurkeztutako dokumentazioarekin eta udalak tramitean sortutako dokumentazioarekin. Ezin baduzu hitzordura agertu, ezeztatu ezazu beste pertsona batek ordutegi hori erabili ahal izan dezan. Sartu ubgidoig.eus/bideoarreta helbidean. Hautatu hitzordua bertan behera uztea. Sakatu ezeztatu aukeran. Berretsi ezeztatzea. Telefonoz deituta ere ezeztatu dezakezu. Informazio gehiago eskuratzeko edo beste tramite batzuk egiteko, zoaz vitoriagidoigasteiz.org/egoitza elektronikoa helbidera, edo deitu herritarrei laguntzeko telefonora 010 edo 945561100.